Kaixo, hain izan sola unaiz eta Euskaraldiaren abestia nola dantzatu erakutsiko dizuet. Abestiak edo koreografiak bloke ezberdinak ditu urtero bezala. Aurtengo abestia ez da ainargi blokeka ulertzen. Orduan saiatuko naiz alik eta oberen azaltzen. Bale, lehenengo blokea, izango litzateke. Atzeruntz, lau pauso, bale? Eta besoekin horrela egingo dugu. Da, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Eta hemendik aurrera, berdina, baina besoak beruntz. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Errepikatzen dugu. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Eta aurrera, lau aldiz, iru, eta lau. Hemendik, bigarren blokea. Errepikatzen dugu berdina, bi aldiz alde bakoitzara. Orduan, izango litzateke, lau aldiz aldaka eta besoak. Bat, bi, iru, lau. Eta hemendik, eskerrera pausu bat. Bat, eskuma, bi. Eta aldakak eskerrera. Bat, bi, iru, lau. Eta eskumara, eskerrera. Eta berriro errepikatuko genuke. Bat, bi, iru, lau. Eskerrera, eskumara. Eta eskerrera azkena, bat, bi, iru, lau, eskuma itxi, eskerra itxi. Bale, hori bigarren blokea da. Ni, hemen nago ni, goizarratxeta gau. Hau, hau, narabiena, biziala sortzen nau. Orain, hirugarren blokea. Hau, behin bakarrik errepikatzen da. Eta izango litzateke. Zabaldu, eskuma, eta sartu. Eskerrera, eta sartu. Hau oso poliki egiten da. Eskumara, eta sartu. Eskerrera, eta sartu. Eta hemendik lehenengo blokera joango ginateke berriro. Atzeruntz, gogoratu. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortze. Aurrera. Bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortze. Atzera. Lau pausu, iru, eta lau. Eta aurrera. Bat, itxi, bi, itxi, iru, itxi, lau, itxi. Bale, urrengo blokea izango litzateke. Hau, apuraldu zeagoa da eta birritan errepikatzen da beste osoan zehar. Urrengo blokea izango litzateke. Ezkerreko besoa burura, eskumakoa aldakara eta eskumako besoa gora. Hau da, buruan daukagun eskuaren kontrakoa. Bat, bi, eta aldatu. Iru, lau. Jartzen gara horrela eta beste aldera giroa eskumara kasunetan. Bost, sei, zazpi, sortzi. Libre dagoen eskua berriro burura eta kontrakoanka gora. Bat, bi, iru, lau, jartzen gara eta eskerra. Bost, sei, zazpi, sortzi. Eta berdina berriro. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Aktibatu mingaina, hause da gure uraina, Euskara. Bale, hemendik, hasiko ginateke, eskumako hankarekin, bale? Aurrera, atzera, eta eskumako hankarekin ireki, eta itzi, eskerra, itzi, eta eskumarekin berriro aurrera. Aurrera, atzera, ireki, itzi, ireki, itzi. Lau aldiz, egingo dugu, atzera, ireki, itzi, eta azkena, bat. Bi, aurrera, osea, itzi, eta itzi. Kalean da itxian, erriko dendetan, jende guztia daua gaitasunez berbetan, erriko paixetan, gultza gainean, euskeraz bizi nahi degoa maika egunetan. Bale,
hemendik berriro lehenengo blokea, gogoratu. Atzera, lau pauso, bi, iru, lau. Eta orain aurrera, bat, bi, iru, berriro atzera, bat, bi, iru, lau, aurrera, bat, bi, iru, lau. Honen ostean berriro hasiko ginateke honekin, bloke honekin, bat, bi, iru, lau, bost, eta eskumara, zazpi, sortzi, libre dagoen eskua, gogoratu gora, eta kontrakoa, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi. Belarri presari zabalduz mezua beti errizari buelta bat emanez betiko iturei juntu izan ez milaka milaka li hemendik eskumako hanka gogoratu aurrera atzera girantzekoa egiteko aurrera atzera ireki itzi ireki itzi aurrera atzera ireki itzi beste bi bat atzera ireki, itzi, eta azkena, aurrera. Atzera, ireki, itzi. Eta berriz ez daugugarik, azke izan baimen barik, asko gutxi naiz ez jakin, disfruta gozatu jendearekin. Deskado mutila diskurekin, irribarre berba zato zurekin, bota belarrira, mingainan puntate. Blokea bukatzen beste berri bat azten da, eta behin bakarrik errepikatzen da. Luzetxoa da, baina oso erraza. Izango litzateke, mambo antzeko bat eta besoak, hortxe. Mambo, zase txiki bat, saltito, mambo eskerrarekin. Zase, eskuma. Zase, eskerra. Zase, eskuma. Eta alde bakoitzera, lau aldiz egingo genuke. Bai? Bale. Bukatzean oso erreza, eskumakoa aurrera eta gora. Bera, gora, bera, gora. Hau baita, sortzi aldiz, errepikatzen dugu. Eta hemendik beste musika aldaketa bat dago, oso erraza da. Itzi ditzagun begiak, hortxe agondatzen dugu apurtxo bat, ireki belarriak, eta, hauze, irekita itzi. Oso erraza. Itzi ditzagun begiak eta, bi belarriak zabaldu, nire haritzak bihotz barruan, dudana esaten aldu. Hau bukatzen denean, lehenengo blokea berriro. Atzera eta aurrera, gogoratu. Bat, bi, iru, lau, aurrera. Bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, aurrera. Bat, bi, iru, lau. Eta, ja, azkenengo zatia dator. Eta errepikatzen da, aurretik egin dugun beste blokea. Hau, goratzen duzue? Bat, bi, iru, lau, itxi, eta itxi. Eskerra? Bat, bi, iru, lau, itxi, eta itxi. Bat, bi, iru, lau, itxi, eta itxi. Bat, bi, iru, lau, eta itxi. Eta berriro, azten gara. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, lau. Aldaka, eskuma. Eta itxi. Azkena. Eta itxi.
Eta hemendik egingo genuke antzeko zeozer, baina musika moteltzen denez guk baita mugimendua motelduko dugu. Bat, bi, iru, lau, itxi. Itxi, bat, bi, iru, lau, itxi. Itxi, bat, bi, iru, lau, itxi. Eta azkena. Bat, bi, iru, lau, itxi, eta itxi. Ni, ni, hemen nago ni, goiz arratxe eta gau. Au, au, marabilena, biziala sortzen nau. Ni, ni, hemen nago ni, goiz arratxe eta gau. Eta bukaera heltzen da. Egingo genuke lehenengo blokearen erdia, atzera eta aurrera, behin bakarrik. Eta bukatuko genuke, bai? Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau. Hemendik bukatzen da. Ni, ni, hemen nago ni, euskaraldia bertan da. Hau, hau, nara biena. Euskaraldia bertan da. Hartu kontrola. Aukera tu rola. Esa ira su nola. Vale, ba orain, zaia zaitezte zuek.